Bideojokoen industria oso zabala denik ezin daukatu. Kontutan izan da, milaka bideojoko ezberdin daudela, eta bideojoko bakoitzak unibertsu propioa sortzen duela, askotan zaila egiten da terminologia zehaztea. Eta are gehiago, euskal komunitatearen tamaina ikusita, erronka itzela dela ikus daiteke. Adibide gisa, eta arazonen erakusgai, Google bilatzailean bideojokoen terminologia bilatzen badugu, ematen dizkigun erantzunak aztertuz, konturatu gaitezke ez dagoela normalizazio edo estandar bat honen inguruan. Esan dugun moduan, bideojoko bakoitzak mundu propioa dauka, eta honekin batera milaka hitz eta termino ezberdin agertzen zaizkigu. Horregatik, Gamer Hauntziko kideek bideojokoetan erabiltzen diren hitzen euskarazko hiztegia sortu dute, eta beren webgunean kontsultatu dezakezue. Ikusten den moduan, terminologia hau bideojoko batzuentzat soilik izango litzateke erabilgarria. Hori da League of Legends bideojokoaren kasua. Horregatik, Gamer Hauntziak foro bat sortu du bideojokoetako euskal komunitateak hitzen eta terminoen inguruan dituen zalantzak argitzeko helburuarekin. Bertan, galderak eta gomendioak egin daitezke, pixkanaka bideojokoei buruzko euskarazko hiztegia handitzen joan dadin. Terminologia orokorra iristen ez den tokietan, bideojoko bakoitzari hiztegi propioa sortzea ahalegin handia izaten da, baina euskal komunitatearen laguntzarekin pixkanaka aurrera goaz. Jarraian, hainbat adibide ikusiko ditugu. Ikus daitekenez, bideojoko bakoitzaren terminologia oso ezberdina da, eta euskal hiztegi bat sortzeko lan handia egin bada ere, oraindik badago zer jorratu. Beraz, bideo hau ikusten ari zaren horrek, honen inguruko gaiak eta funtsak gustuko badituzu ez galdu gure reprodukzio zerrenda. Eta noski, galdera edo informazio gehiago beharko bazenu, utzi zure kezkak iruzkin kutxan eta gustu handiz erantzungo dizugu.